Uztailaren 31 larunbatean urteko kirol ekitaldirik handienetako bat izango da, Bilboko bandera. Aurten ere itsasadarrean Euskolabel Liga eta Euskotren Liga jokatuko dira. Eta uneko trainerurik onenak lehiatuko dira Bilboko 12. bandera lortzeko gizonezkoen kategorian eta Bilboko 3. bandera lortzeko emakumezkoen kategorian. Aurtengo jardunaldian 4 protagonista izango dira. Kirola eta emozioa, tradizioa eta erantzunkizuna. Gaur egungo osasun egoera dela eta oraindik arduraz jokatu beharra daukagu eta indarrean dagoen araudia bete behar dugu. Oso garrantzitsua da jendea ez pilatzea itsasadarraren ertzetan. Bi estropada lasaitasun osoz etxetik ikusteko aukera izango da ETB-ren bidez. Eta amaitzeko sorterik onena opa diet. Klub, traineru eta arraunlari guztiei. Sorte ona izan.